Gaur Plentzia eta Gorlizko emakumeen topaketak ospatu ditugu Gorlizen. Izan dugu poteo feminista eta ostean asanblada burutu dugu azaroak 25eko egitaragua modu kolektiboan eta emakumeekin egitaragu hori sortzeko. Ideia mordo batera dira eta ideia guzti horiek estrukturatuko ditugu eta herriari egitaragua zabalduko diogu. Adi egon sareetara eta azaroak 25ean kaleetan elkar ikusiko dugu.